Aste hon skateboard zaleentzat oso horri erakargarria topatu dugu goskateboarding.com deitzen da. Eta bertan elkarrizketak eta informazio zehatza dugu. Gertaerak, parkeak non dauden, ze ezaugarri duten. Bideo atalean leku guztietako skateboardlariak aurkituko dituzue. Madrilen biziden Cristian Calderón Kolombiarra esaterako, edota Dani López de Ipiña, Bilbon eta Arsaten eginiko sesio batean. Kirola nahiko merkea da eta horregatik agian gero eta ezagunagoa, hiri batzuetako arauek praktikatzea errezten ez badute ere.